Alba, zurekin hasiko gara, zergatik joan behar du udan euskara ikasi nahi balin badun norbaitek, aekara zergatik joan behar? Euskara harrotasunez eta hurbiletik bizitzeko esperientzia paregabea delako, eta behintzat hala diote esperientzia bizitzeko aukera izan dutenek. Maialen, euskara ingurune atsegin batean ikasteak beti laguntzen du, ezta? Bai, eta hortan gure barnetegiak aproposak dira, egia esan, leku zoragarrietan kokatuta daude, eta gozotasun hori eskaintzen dute dudarik gabe. Non eskaintzen dituzue barnetegiak? Iparraldean, Urepelen eta Mendikotan dauzkagu, eta hegoaldean Arantzan, Adunan eta Foruan. Egia da guraso asko kaien seme-alabez arduratu beharra izaten dutela, udan ez da, hori xabizuk badakizu. Bai. Eta barnetegi batera joateko zailtasunak izan ditzakete, haientzako alternatiba bat ere badago? Bai, badaukagu familia barnetegia, haientzat bereziki prestatuta dagoena, bertan gurasoek euskara eskolak jasotzen dituzten bitartean, haien seme-alabek gure begiraleekin egoten dira, eta gero arratsaldean denak elkarrekin tailer batzuk egiten dituzte, eta zeinbaitetan txangoak, eta... Hori oso interesgarria izan diteke, egia da askotan seme-alabek euskaraz badakitela agian eskolan edo ikastolan ikasi dutelako, eta heldu batzuk gerora hasten dira euskara ikasten ez da, baina oso zaila da gero familiako hizkuntza hori aldatzea. Agian horretarako balio dezake? Hori da, justu hortarako, bai, horrela da. Gainera gurasoak askotan esaten dute ez da umeek egurra ematen dietela, ez da gaizkoetan baldin badute, umeak oso zorrotza dira, bai. Maialen, zuku bat arazara, okerrez baldin badaude, nola hasi zinen zu euskaraz ikasten? Nik hori, esan bezala Kuban jaio nintzen, eta 18 urtekin etorri nintzen Euskal Herrira bizitzera, eta egia esan automatikoki eta modu naturalean hasi nintzen berehala euskara ikasten, izan eman nuen AEK Euskaltegian, eta oso prozesu goxoa izan da. Kuban bertan euskal komunitate batean, ingurune batean murgilduta zeunden, ez da? Hori da. Komunitate euskaldun batean murgilduta nengoen, baina gurasoak ez nituen euskaldunak, bai urdaldunak ziren, bai euskaltzaleak eta euskararekiko grina eta maitasuna transmititu zidaten. Hori dela eta zalantza izpirik gabe hasi nintzen berehala prozesu honetan. Zuentzat Alba, horrelako esperientziak, horrelako kasuak, baita ere harrotasunez betetzekoak izango dira, ez da Kubatik etorri eta euskara ikasi duen pertsona bat ondoan izatea. Bai, eredu paregabea da. Bai, Maialen, zeren orain gainerazu irakaslea zara? Hori da, bizitzak nola aldatzen dizkigun bideak, ez? Psikologia klinikoa ikasten nahi nintzen Kuban, Habanako Unibertsitatean, eta hona etorri nintzenean euskararekin maitemindu nintzen, eta bidetik erabaki nuen irakasle ikasketak egitea, eta hemen naiz. Eta zu ere barnetegira joan zinen? Nolako esperientzia izan zen, zuretzat barnetegia? Hala da, bitan egon izan naiz ikasle barnetegian, hain zuzen ere Arantzako barnetegian, eta jolas moduan hartu nuen hasieratik, oso bizipen goxoak eskuratu nituen bertan, bai, gure konfort zonaldetik ateratzeko aukera da, eta gure lotxarekin apurtzeko momentua da. Hori eskaintzen du barnetegiko egonaldiak. Alba, eta barnetegira horrelako profil asko gerturatzen dira? Maila desberdinetako euskara ere egongo dela pentsatzen dugu? Bai, maila desberdinetako euskara dago. Ikasleak hartatzen ditugu bat maila gaindituta dutenetatik, C1 maila duten ikaslea eta gaino, ez? Baina Maialenen kasua bereziki ez da oso arrunta. Gero irakasle izatea, ez? Guk ore handiz jasotzen dugu Maialen, eredu on bat delako. Zuk Maialen, zuk jolas baten moduan hartzen omentzen nuen euskara ikastearena, ez da? Zuk lotxak hor bastarrean usten zen dituen eta beti aurrera. Hori barnetegian lortu nuen, lotxa gainean eraman nuen denbora luzazegi izan, bai. Eta bai, jolas moduan hartzen nuen, gramatika maite nuen, beraz, gozatzen nuen pila bat ikas prozesuan. Eta gero, hortaz aparte saiatzen nintzen beti kalean, irratia entzuten, jendia entzuten, kartelak irakurtzen, jakimin handia piztu zidan euskarak. Eta zure familian euskara berreskuratzea lortu duzu, hurrengo belaunaldiei transmititzea ere, bai? Hala da, bai. Nire aitaren aldetik, berraituan amonak euskaldunak ziren, baina hor euskara galdu genuen familian, aituan amonek ez zekiten, nire gurasoek ez dara, beraz, 2 belaunaldi behar izan ditugu euskara berreskuratzeko familian,
eta orain semea euskaldun zarra dut, eta hori da gure altxorra. Bueno, Maialen, baina historia guztian bi belaunaldi zer dira ba, ez da? Ez da ezer. Hortxe gaude. Zuk biak probatu dituzu, euskara ikastea zerren badakizu eta euskara irakastea zerren ere badakizu orain. Zer, nola sentitzen da bat, bi alde horietan, non gustorago, non hobeto? Gustora, bi aldeak dira zoragarriak egia esan, asko disfrutatu nuen ikasle garai hori, eta orain empatizatzen dut asko ikasleekin, eta haiek nolabait urtero nire esperientzia, asko gozatu nuen esperientzia hori berriz bizitzeko aukera eskaintzen didate. Bai, eta asko disfrutatzen dut. Alba, zalantzan dagoen ari zer esango genioke, oraindik ere izena eman daiteke? Bai, irekita daukagu izena emateko epea, eta etorri nahi duen ororentzat daukagu tokitxo bat, beraz izena eman nahi badute, AEK-ko web horrian bisitatu, edo eta guri deitu, edo idatzi, eta guzta hondiz emango diegu informazioa. Eta zer aurkituko dute bertan, barnetegira joaten balima dira, ze gauza, ze ekintza egiten dituzu edo nolakoa da barnetegi batera joatea? Barnetegi batera joatea esperientzia bitxia da, azten ez den horietako esperientzia bat. Eskolak izango dituzte, baina hortaz gain euskal kultura murgiltzeko ere hainbat ekintza izango dituzte. Eta, bueno, bertara joatea da erantzunik egokiena, ikusteko zer egiten den bertan. Datuak emango ditugu orduan, izen emateak ikastaldi@aek.eus eta udabarnetegiak@aek.eusen. Ongi esan dugu? Oso ondo. Zoragarri. Alba eta Maialen, mila esker benetan bisitagatik, bete daitezela barnetegi horiek, eta jendeak gustoz eta plazerrez ikasi dezala euskaraz. Eskerrik asko benetan. Mila esker.